asmatzen duzuten. Labordua lasik hasi nuenik, zeozer sakonago esan nahi, eta bururatu ez besterik lekutan egongo nintzen, ni irratia piztu da, gau pasan nengoen eta errainuak itxutu. Ez da igelero, ez da eltzero, nor ote da? Behar ez da posible. Asmakizun batekin goaz eta oraingoan Magalik esango digu. Lo egin gabe goizaldian behaldian nabil baina berehala jaditu dut eguneroko partea 58. Josu dutela rapatu. Zer dela eta zer dela aurrean punta bi. Eta atzean zulo bi. Zer da? Ez da posible. Ezin liteke. Ondo nago da gauza honek pentsatzeke. Errazak ziren, ez da? Gustatu zaizkizue? Orain abesti bat abestuko dugu bihotza pozik jartzeko. Ez da posible. Ezin liteke. Ondo nago da hau bat. Izmendizalean, basoetan zelaian, menditontor gainean, igo behar dugu. Ez nekea, ez da bide txarra, gora, gora, Euskal Herriak, Euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Ezagutzen zenuten abestia. Orain guk asmatutako olerki bat esango dizuegu. Gelditu ginen eta ez zinen agertu, eta gero gainera etzen. Esnatu zaitez nahiara. Esnatu zertarako. Mendira joateko. Mendira zertarako. Loreak jasotzeko. Loreak zertarako. Amonari eramateko. Amonari zertarako. Asko gustatzen zaizkiolako. Eta gu denok asko maite dugulako. Ikusi arte. Gustatu al zaizue gure olerkia? Guri asko gustatu zaigu gaurko irratsaioa. Zuei